Kaixo, ongi etorria, errepasatzen hasteragoaz. Lehenengo ariketan galdetzen du, lehenik, 360-ren 130 zenbaten. Hori badakizu nola egiten den, ezta? Goratu zaitez. Jartzen du 360-ren bider 130. Hori nola jartzen da? Bi eratara. Edo 0,3 edo 30 eunen. Hau da 130. Bi erak ondo daude. Horren, guazen biderketa egitea. 360 bider 30. Hori buruz egin dezakegu, ezta? Bi 0 jarri, eta ban, 3 bider 36. 6 bider 3 18, 3 bider 3 9, eta bat 10. Zati 1. Bagizu hemen, bat dela, bat bider hemen. Zen bada, kentzen ditu zeroak, 108. Ba, 108 da emaitza. 360-ren 130 da. Eta beste hau. Isaren, zerbaiten, osoaren, bider, 115. Zen bada, 360. Bueno, isa bakarrik utzi behar dut. Zer egiten da, zatitzen dagona beste aldera, bidertzen. Eta bidertzen ari dena, zatitzen. Ordan geldituko da, horrela. Isa berdin, 360 bider, zatitzen da 100, zati 15. Hau zer egitea. 360 bider 100, 6.000, zati 15. Bueno, argi dago, launa dela, bidanego bientzat, 5 bider lau 20, 2 bururako, lau bider bat lau, eta 6, 0. Hemen 2 0 ditugu, beraz 2 0. Emaitzatzen bada, 200 da, isa. Eta honekin bukatzen dugu, lehenengo ariketa. Bigarren ariketa, problema da, eta jakin behar duguna da, usotaz bat dituzula, bi magnitudeak, hemen unitatea jarri ditut. Denbora ordutan, eta prezioa eurotan. Orduan, 3 datu badakizkigu, bat falta da. Orduan izango dira, 4 ordukin, ordaintzen dut, 5,20. 4 ordu, 5,20 euro. Eta esaten dugu, 7 ordutan zenbat. 7 ordutan, isa. Bueno, hau, onden dut, 3 badakizkit, bat falta zait. Kusi bat dugu, zuzena den alderantzizkoa. Zenbat eta ordu gehiago ordendu beharko dut? Bai, zuzena da. Orduan, egiten duguna da, 4 zati 7, berdin, 5,20 zati isa. Horra pasatzen da bidertzen, 4 isa, berdin, eta egin behar dut, 5,20 bider 7. Isa berdin, 5,20 bider 7, 0, 7, 14, bat bururako, 35 bat, 36,40. Zati lau. Horra ingo dut, zati lau. Horran, hau da, behatzina ez da. Behatzi bider lau, 36. Horrein, koma jarri behar dut, eta lau gesten dut. Zer bana? Bana. Lau bider bat lau, 0. Bukatu da, erantzuna, behatzi koma bat da, horrein, zein da soluzioa? Ba izango da, behatzi koma 10 euro. Koma eta gero, bizifra jarri behar ditugu, eurotan ari geralako. Hirugarrena baita ere problema bat da, eta ez dakit asmatu dituzun bi hauek direla unitateak. Hortzak eta birak. Egin barko dugu, batetik platerarena eta bestetik pinoiarena. Badakizue pinoia txikiagoa dela eta platera handiagoa. Orduan, zenbat hortz ditu platera? 24. Eta zenbat bira ematen ditu, esaten dugu, 20 buelta ematen ditula. Eta bestetik, pinoiak zenbat hortz ditu? 15. Eta hori da galdetzen digutena da, zenbat bira emango ditu? Isa, ez dakigu. Betiko galdera, zuzena edo alderantzizkoa den. Baldin baditu hortz gehiago, ezta? Handiagoa baldin bada, bira gehiago emango ditu? Ez, ezta? Zenbat eta handiago izan, buelta emateko zailagoa da, denbora gehiago beharko du. Eta bitartean txikiagoa baldin bada, bueltak ematen ditu azkarrago.
gehiago. Orduan, alderantzizkoa da. Ez da kontuatu zean, askotan, biziketan baldin bazoaz, platera adibidez, bueltak ematen dituzu, ez? Bat, bi, eta peinaiako buelta guztia oso azkar. Horrek esan edo, kurpilak oso azkar duala, ze txikiarekin lotuta dago. Horren hasiko gara. Alderantzizkoa baldin bada, buelta bat diogu, jarri bat dugu goian 15, eta behan 24. Berdin, 20, isa. Orduan, bidertzen pasatzen dut, 15 isa berdin, 20 bider 24, eta isa zen bada, 20 bider 24, da 280 zati, 15ekin. Horren, zatik eta iteagoaz, 280 zati 15, iruna, 5 hamar 15, eta 3 sobratzen dira, eta 0. Hemen bina, 30. Beraz, 32 bira ematen ditu. Erantzun dugu lehenengo galdera. Toan bigarrena. Ondorioz, platerak 20 bira ematen baditu, baki hori, gurpil bakoitzak zenbat bira emango ditu? Bueno, bi gurpilak berdinak izaten dira normalean. Hemen marrazkia bintzat, tamaino berdinak dira, bestela zigo gehiuke egin erauntara. Datu gehiago beharko dituzke. Zenbat bira emango ditu? Esan dut leheno, pinoiak ematen baitu 4 buelta, kurpilak ere ematen ditula 4. 5 ematen baitu, emango ditu 5. Beraz, zenbat bira ematen ditu pinoiak? 32, ez da? Kurpilak ere emango ditu 32. Horren, hemen ere jarri behar dira 32 bira. Eta hola, bukatuko nuke problema hau. Beste bat arte, agur.